gaurko bilkuran utzik geratu den LTD kanal autonomiko bat erreserbatu du gobernuak ETB-biren seinalea emateko. Erreserbatu dugun kanala libre geratu da, ura honetan abian komunikazioa den lizentzia baliogabetua geratu eta gero. Horrela, iraian bertan, ETB-biren seinalea Nafarro osoan hartzeko aukera egongo da multiplex autonomikoaren 26 kanalean. Honekin, gobernuak Nafarroko osora edatzen du kate orokorra honen emisioa. 2006ko ustaiatik tokiko LTD-a zuten merindade buruetan jada hartzen zena. Gaurko akordiaren ere, 2006-tik operatzen zuten tokiko demarkazioen erreserbak aldatzen dira ere, izan ere ez baita beharrezkoa ETB-bi tokiko multiplezen bidez ematea. Iruñan, iraiatik hartu alde izango da ETB-iru, eta beste lau demarkazioetan orain arte bezala hartuko da ETB-birako gordeta zegoen kanala libre geratuz. Gogorazi nahi dut, erreserba guzti hauek oinarri legala dutela Nafarroak eta Euskal Autonomia Erkidegoak 2006an berritu zuten lankidetza hitzarmena sinatu eta gero. Akordioaren bidez, esaten duen bezala, hiritar guztiak, Nafar guztiek ikusi ahal izango dute ETB-bi, foru ogasunerako ez du gastua soposatuko eta ETB-iru Iruñerria osoan ikusi ahal izango da euskeraz eta aurrei zuzendutako katea.